Atxaldeon guztioi, hemen txaude, berriz ere urte hasteko, elkarrizketekin hasteko, hementxe dakau ekizi arrusta, urte herrion, atxaldeon. Napa Arrastion, urte barrion, onde? Bueno, zer hasi urtea? Bueno, danon antzera ez, potxu bete txekoak eta familikoak asa egon, da urte barri eskaini danari eta aurrera, ja martxa hartzeko gogoz, bai. Oporrak eta ondo dauz, baina egunerokotasunean guztile bitik dago. Bueno, eki, konta guztu pixka, hasteko, jende asko ezagutuko zaitu, baina bai beste jende desente zaitu nahola ezagutuko pelota mundun, zu dedikatzen aitzean oain trinkete munduan zaude sartuta ez, eskuz, gehien eskuz, eta hoxe, pixka konta guzu trinketeko mundua, ze iparraldene bai jokatzen zaude, pixka konta guzu, zure oraina. Bai, bueno, 2022 urte horietan eman zan apur bat aldaketa, gure kirol ibilbideari dagokionez, hor lortu ginuleko Elite Pro edo, bueno, berezkoetan sartzea, triketeari dagokionez. Gu beti jolastu izan dute goaldean, erosi pelotari moduen frontoian, txikitatik, esker paretan, eta, bueno, hor federatu maila aukera aukin ginen triketea probatzeko, sorte aukin ginen Keparroita Jauregi zanarekin elkartzea hor, eta, bueno, bere arduratzen zan pizkat Bizkaiko eta hegoaldeko triketeaz, eta, bere eskutik hor, bueno, topa ginen gure modalidade kutsuna edo beto moten jakuna, eta ikusi ginean, gure, kualidadeak edo, protxuet trinketera frontoira baino hobeto moldatuan zirela maila batetik gora ibiltzeko, horren moza aldaketa ez, eta gero urte batzuk hegoaldean trinketera dedikau, iparraldera aficionatu mailan salto egin ginen, animatu ginen ugarte eta diot, eta dena irabazita gero, sartu ginen gaur egun gauzen zirkuito edo pelotari talde horretan ez, dela Elite Pro Frantziako federazioak dauka lizentzia maila gorena, esango genuke, eta gero, Elite Pro zerrenda horrek ematen dizu, eskupilota dela iparraldean zirkuito profesionala gestionatzen duen elkartea edo enpresa, beraien bitartez parte hartzen du gaur egun lehiatzen garen zirkuitoan. Esan dezagun, pixkat dela hemen hegoalden ezagutzen duguna azpetabaikokin gehien bat. Zu ematen duzu saltoa, esan duzu, dana irabazitzen utela, baina badago azkenian norbaitek hartzen zaituna, edo azkenen da emaitzen arabera, zuzoaz pixkat igotzen, edo konta guztu pixkat, aldaketa badagon hegoalden edo ezkerparetan ezagutzen dugun enpresekin edo desberdintasunak badagoen. Nik uste dute beti bezala guztien handik ikasten da, eta iparraldean ibiltzea bai emondozkuz gauza asko konparatzeko edo, ikusteko gutxienez beste modu batera egirak direla gauzak. Eta azpeta baiko esaten dozunean, esan daiteke, azpeta baiko dauzemen onenekin, edo beraiek aukeratzen dituzten onenekin, beraiek produktu hori daukate, eta iparraldean, eskupilota elkartea da hori bideratzen duena. Zein da desberdintasun nagusia, iparraldean lehiatzen dugun Elite Proko maila goreneko pilotarion zerrenda hori federazioaren barruan dago. Eta azpeta baikoren kasuan federazioa parte gelditzen da. Azkenean dira enpresa bi, federazioetik bat aparte gelditzen direnak. Eta iparraldeko kasuan, pilotariak kasu honetan Frantziako federazioaren barruan daude, federazioko lizentzia daukate,
eta urtea zehar bai binakako eta bai banakako Frantziako txapelketa jolasten dute, eta gero bai egia da, txapelketa pribatu guztiak bideratzen eta kudeatzen eskupilota arduratzen dela, baina beti ere Frantziako federazioarekin harreman zuzena mantendu. Orduan desberdintasun nagusia hori litzateke, baina gero ez dakit, antzekotasuna bilatze aldera, izango nuke eskupilota dela, hemen azpeta baiko daude moduan, hango erreferentzia, izango litzateke eskupilota. Eta gero antolakuntza aldetik, nire bai da pixkat eskupilotak agintzen du, trinketen jabeek ere agintzen dute, federazioa ere badago tarka. Zait. Arazon bat dago, zait nire konexioa da. Arazon bat egin gabe. Hortxe haueki. A ber, kontatu da. Bai, hoxe. Vale. Hortxe. Bueno, pixkat, ligaldu zaitut, hoxe, pixkat aiztinan hitz egiten, hoxe, enpresak, hoxe, azkenen behaien iritzea bai hor dagoela, baina Frantziako federazioakin bai badagoela, hoxe, hartu, harreman hori ez badagoela. Bai, eta gero hor adibidez azpeta baiko beraiek aukeratzen dituzte pilotariak inongo ez dakit, irizpide irizpideak zeintzuk diren, zehazki, hemen gure kasuan bai egiten da, zuk txapelketak irabazten dituzunean, idazten duzu gutun bat, federaziora, non hau eta hori irabazi dut, eta elite pro izatera pasatu nahi dut. Orduan, hori egiten da, eta gero biltzen da komite bat, eta erabakitzen dute nortzuk pasatzen diren, eta nortzuk ez. Eta orain, hori dira, orain sortu dute ere bai txapelketa formato bat, non jolasten duten elite pro, momentua elite pro diren bi bikotek, eta gero, parraldeko txapeldunak eta Frantziako txapeldunak. Jolasten dute txapelketa bat, eta txapelketa hori irabazten duten pilotariak pasatzen dira elite pro izatera. Orain sortu dute hor ere bai erdibideko zerbait, non zure esku dagoen, neurri batean gutxienez, elite pro pasatzea. Gero ez du esan nahi elite pro pasatzeak, ez du esan nahi dena irabazteko aukera izango duzunik, beraiek daukatelako azken hitz hori, baina, gutxienez, helburu horretara iristeko bidea esango nuke, kirol aldetik justu haua izan daiteke. Esan dezagun azkenen, hor Frantziko federazioa bai barruan egon da, zu orduan lizentzia batekin jokatzezu, ezagit klub bateko lizentzia da, zure lizentzia pertsonala federaziokoa, konta eguzu pixkat hori nola da? Mateu berrez galdu egula eki. Interneta arazoak ematen, Gaurkoan. Norgoizean niri eman dizkit arazoak, eki bai arazokin sartzea duen. Bai, oso interesgarria, kontatzen dagona. Nik uste, hemen hegoalden asko ez dugun ezagutzen. Nolako den hango sistemata, ea sartzen den.
Ezagun sartzea, ja. Bai, oso interesgarria. Kontatzen da ona. Bai, eta ea zesategu, noin, egin dioten galderakin, hementxe dakaueki. Atzera barrio joan. Agarro jagotu da. Bai, justo, hoxe neon galdetzen, ea pelotari profesionala izateko hoxe lizentzia dakazun, zure lizentzia zurea dan, klub batekoa dan, konta guztu pixkan nola joan. Ba, egun momentu honetan gaude, doble lizentzia dun horien barruan. Gupa daukagu mogei iparraldera jolasten hasi, iparraldean jolastu guztia Hendaiako klubaren izenean egin dugu. Hora, nik badaukat Hendaiako kluba eta Hendaiako kluba Frantziako Federazioaren barruan. Eta gero badaukat Dimakoa ere bai, non Euskadiko fitxa ere badaukadan. Hori ere ez dakit orain ofizialtasunarekin eta egoera aldatu denez ere, uste dut torreko direla horrela aldaketa batzuk, baina bai guk urte hogetan funtzionatu dugu, doble licentzia den horrekin eta elite pro izateko berez, Frantziako lizentzia behar duzu, beraien daukatelako azkenean trinketeko goi maila, normala de moduan. Eta orain esaten dezuna, Euskadiko Federazioa hor sartuta, adibidez, orain zuri hartzetzu bertatu, zure taldeakin, Etxumuxo eta taldeakin hor lizentzia auki eta han jokatu lizentzia horrekin, hoi suposatzea Federazioek akordio bat itxi beharko ziela, baina hoi izango zen pixkat oain irtera edo lizentzia bikoitz honekin jarraitu? Berez, karagia orain egoera erabat aldatu dela. Kontua da hor, federazioak berez, aukera dauka, bai usteko zuri, hemen amateko zure federazioko fitxarekin parte hartzen, edo bestela momentu honetan dagoen moduan utziz gero, doble lizentzia horrekin jarraituako nuke jolasten. Badaude adibidez iparraldeko txapelketan eta bai aditu izan direla eta aditzen dira Gipuzkoako talde batzuk ari dira beraien klubaren izenean jolasten ere bai. Orduan da, pixka gai bat, non ez dagoen ezer zehaztuta eta momentu arte parte hartu nahi izan duen horri ezaio jarri pegari. Bai, hegoaldeko fitxa batekin iparraldean jolastean, edo eta hegoaldeko pilotari batzuei atera zaie Hendaian adibidez, Bizkaitar asko daukagu lizentzia aterata eta doble fitxa horrekin konpetitzen gabiz. Nik pertsonalki bai izan duela elkarrezketa federazioko jendearekin, bai ofizialak izan aurretik eta bai ofizialak izan ostean, eta nik neukargi daukat momenturen bate Euskadiko Federazioak esaten badu, orain Frantziakoarekin eta Espainiakoaren pareko gaudegu, Federazio Internazionalaren barruan gauden beste kide bakara, orduan zuk gurekin parte hartu nahi baduzu txapelketa internazionaletan, gure fitxa bakarrik izan beharko duzu, orduan gero ja, bilatu beharko genuke modua, zirkuitu horretan jarraitu nahi izango bagenu, baina, momentuz badago dena pixkat airean, eta guk orain arte moduan jarraitzen dugu doble fitxa horrekin, eta parte hartu, baina, ez gabiz zer izkutatzen ere. Eta azkenean ulertzen azuk Euskadiko Federazioan dagoen batek badaki trinketeko goi maila iparraldean dagoela, eta iparraldeko gestio guztia, iparraldeko batzordea egon arren, baina iparraldeko batzorde hori Frantziako Federazioaren barruan dago, orduan realitate horrekin jolasten da, eta ez dut uste bidea denik hegoaldetik ala trinketera jolasten goazen hori trabajatzea. Orduan, momentuz ez dugu arazorik izan, ez dugu pegarik eduki,
guk gure bidea egin dugu eta bide hori jarraitzen dugu egite momentuz. Konta eguztu pixkat, bueno, hasieran esan diguzu, nola probatu zen nola trinketia, bai, kanpoko laguntzakin eta, baina konta eguztu pixkat trantsizio hori nola izan zen, eta ezker paretatik trinketera pasatzia, eta ja, saltoa eman zenun garaian, ja, konta eguztu, zure barne elkarrizketa horiek, nun jartzen zenun zure burua, eta nola izan zian momentu horiek. Bueno, a ber, gu beti, ni pelotan da sorte aukin dugu, eta ia beti nahiko txukun moldatu izan garela, esker paretari dagokionez, bueno, ez dakit, eskara izan, gure kintoak dire, Elezkano jaka honik, horren gana urbildu eskara egin inoz, baina, bueno, umetan bai, edo gero Euskal Ligak eta guzti hauetan bai parte hartu du, kadet eta juveniletan ere bai, orduan esan daiteke, frontoian ere, maila txukunean ibili izan garen pelotariak izan garela, ez? Eta gero hor, enmoasa aldaketa da, txaioko ezaugarria, nik beti eskerra beti nahiko eskasa, eta bolea nahiko potentea, orduan, bueno, trinketean eskerrak ez dauka enbesteko pisua eta boleak badauka garrantzia berezi bat, ezta? Orduan pizkat ezaugarri horiek nituela aprobetxatuz, pizkanaka hasi nintzen gusturen edo ez dakit gehiago luzitzen nintzen modalitate horretan, gero eta denbora gehiago sartuz, baina modalitate bietan parte hartuz. Azkenean hegoaldean ez dagoelako urte guztiko orain pizka gehiago, baina lehen ez zegoen urte guztian trinketera aritzeko aukerarik, inondik inora ez. Eta ikusten genuen, trinketera aritu arren gero eskerparetan ere, nahiko txukun aritzen ginela. Orduan, erdi nahi eta erdi nahi gabe, esan genezake, ordu gehiago sartzen dituela entrenatzen trinketean, baina gero, bi modalitate aritzen ditzen. Aldaketan osi izan zen, erabaki genuenan pizkat, iparraldera begira jarri ginen, ez? Hor bai, azkenean eskuengatik eta frontoiean arrisku gehiago ikusten genituen, eta pizkat izan da dana, nahita, baina nahi gabe moduko zerbait. Egia, nik 16-17 urte arte, frontoian neukala buruan, triketea zen, pizkat, zerbait gehigarria, baina, bueno, gero egia da azkenean sorte izan nuela, eta nire ezaguarriek, aukera mazidatela, ilusionatzeko, eta hor garrantzitsua dena referenteak izatea, ez? Gaur egun egia daudela bai Nafar batzuk, Gipuzkoarren bat bai, Bizkaitarrak bai, trinketeko goi mailan, hor da uste dut, nahi duenak errazago daukala referentzia hori guk bai izan genuela bere egunean Mikel González, ibiliz sartu zela horre trinketeko goi maila horretan, orduan horren laguntzen dizu, bueno, ez, zurekin entrenatzen du eta zukorra heldu nahi duzu, orduan, frontoian inoiz ez nintzen helduko goi maila horretara, ikusten duzu trinketean aukera dagoela. Nik uste dut bizitzare horrela dela, azkenean zuk badaukazu gauza bat, baina aukera berria datozenean, eta ikusten baduzu aukera berri horretan gainera, zuk daukazuna gehiago, perfekzionatu dezakezula, eta gainera, heldua zarela honenekin jolastera, nik uste dut edozeinek hartuko luken autua dela, ez? Inguruan hasieran bai egon zila komentarioak ere, triketea zertako edo bestea, edo gutxietzi izan da, gure inguruan, baina, bueno, egia urteekin komentario horiek egin dituzten bat etorri dela gu ikustera ere bai, arraldera. Bai, ez du pixkat ematen gutxi esten dela, azkenean trinketian jokamoldia, azkenen hegoalden batez ere, eta hoxe, justu hori galdetu behar nizun, ez? Ea ingurua nola izan zen, pixkat pausua emateko garai hortan, pixkat gogorra izan zen,
edo hoxe, ezakit, hoxe esate zutena, ez? Pixkat, hegoalden behintzat, ematu trinketia dela, hoxe, ez? Pasatimpoa bezala, eta ez, osea, bitu ze lehiaketa dagoen, eta zenbat gauza bain hegoalden bai egiten ari diren, ez? Bai, hori realitate bat da, eta gero benetan segun ondik ikusten duzun horrela da, ez? Azkenean zuk beti eskerpadeta egin duzu, eta eskerpadetan pizkat ja zinean zabizela, agertzen da trenketea, eta ondo bat izaizu, orduan bai da, plan B bat izango bazen moduan. Baina, plan B hori zerotik azten da berriro, eta gutxi este hori nik ez dut inoiz ulertu, eta gainera nik adibidez frontoian ere lortu ditudan garaipen garrantzitsuenetarikoak izan dira ja trinkete munduan erabat sartuta nagoela. Ez dakit, adibidez, 2012an bake txapelketa irabazi nuen buruz-buruko frontoi guztian, Elostardenen kontra kasu horretan, ikusi eskero partido hori esaten duzu, hau, ekik ezin du inoiz irabazi. Eta, segurazki, frontoia makarrik ibiliko nintzen duko final horreta ere ez. Baina, azkenean trinketeko gauza horiek hartu eta ematen dizute frontoian ere zure maila hobetzeko, eta gero ere ja 2019an ere ja erabat trinketean ibilita Bizkaiko lauterriko bat ere lortu nuen irabaztea. Esan dek izan nahi duena da, gutxiesteko joera daukaten horiek, pizkat, bi buelta eman eta hartu behar duzuna da azkenean eskuz jolasten da ere bai, postura desberdina dira, baina postura horiek gaur egun gainera gehiago oraindik eskerpadetan ere erabiltzen dira. Orduan, euneko egunean trinketea egitea eta gero frontoian jolastea ez diot, baina bueno, urtea zehar agian txapelketa batzuetan trinketeari garrantzia gehiago ematea ona dela uste dut, eta gehiago esango dut. Hor beste faktore garrantzitsutako bat, aldaketa ematen dena, eta da rauni txapelketa, ez? Federazio mailan nik uste dut, federazio mailan, edo afizionatu mailan nik uste dute hau dela orain arte edo nire ustez txapelketa garrantzitsuena izan beharko litzatekena, eta hemen zer gertatzen da, frontoian adibidez juveniletan jolasten dute 3 pilotarik. Claro, laugarrena kanpoan gelditzen den hori, askotan frontoira badoa, ez du partidari jolastuko, edo agian jolastuko du partidaren bat derrebote, baina trinketera eramaten baduzu, izan aldaiteke, zure federazioari txapel bat edo emaitza hon bat eman aldiona, ez? Eta hori ere bizi izan genuen guk, ni izango nintzen Bizkaian 3. edo 4. aurrelaria, eta Kepak galdetu zuenea trinketean ni jolastuko nuela titular, eta uste dut hortik ere ate asko zabaltu dira trinketera jolasteko. Eta gaur egun ere Bizkaiko hautatzailea badakit horrela funtzionatzen duela, zaila da, zaila da ez ezinezkoa da, gaztetan trinketistak izatea, ez dagoelako egualdean trinketerik. Orduan bai daudela fronteko pilotari asko, trinketekara jolasteko ezaguarriak dituztenak, eta orduan hori izan daiteke adibidez, proba edo momentu bat, non urte horretan, 2 hilabetez, trinketean egiteak, eta horrek ez dut kalterik egingo inondik inora pilotariari, eta uste dut zabaliko ongarren ate bat dela, bai pilotarien partetik, bai pilotarien arduradunen partetik, eta bai federazioen partetik. Ez dauka zentzuri nire ustez frontoiko 3. aurrelaria jolastu gabe izatea grauniko txapelketa osoan zehar, eta horren erruz trinketean ez probatzea edo ez. Ezkenean onene jolastu behar dute, eta federazio arduratu behar da, arek eta emaitza onena lortzen. Orduan, bueno, hori gure modalitateari pizkat apoioa emateko edo. Egia plan B bat dela, azkenean, baina ez dakit. Uste dute eman egiten duela. Eman egiten du eta kendu bat ere ez. Kontatzen ari zean, ez pixkat, zuek ere pixkat referentzi bihurtu zate, guain
ere jende gehiago ateatzeko. Seguro zu iritsi zinean iparraldea jokatzia, ez zehola hegoaldeko hainbeste jende, eta hain pixkanaka, bai gazte hauek, ja gazteak izan da, ja bai iparraldera jokatzea. Bai, asko, hori asko hasi da, eta gu bizi izan dugu, eta niretzat doan edozinek kriston meritua dauka. Horregia Gipuzkoatik eta igual errazago sartzen zarela iparraldean, baina Bizkaitik eta agira joaten dozena erreio bat pilotari, eta horra da, ordu pilo bat ita autoan, trinketeak ere, trinkete batetik beste aldean diago, eta hori ematen da, baina bai, nik uste dut ikusi dutela, sakrifizio batek ekarri lezakela, gora edo, eskailerak igotzen jarraitzeko aukera hori, eta horretan da, eta gero asko bai dira, gero ere hegoaldean, pizka trinketeari ere lehentasuna ematen diotela. Eta ez da kasualitatea, gaur egun hegoaldean, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian txapelak irabazten ari direnak, dira, kasu honetan, iparraldean ere amateur mailan parte hartzen ari diren pilotariak eta nik uste dut ezinbestekoa dela ere bai, eta aurrera begira, txapelketa internazionalei begira jarri nahi bada, uste dut ezinbestekoa dela hegoaldeko pilotariok iparraldeko pilotariekin trinketean aritzea. Ez dago kolorerik, ez dago beste mundu bat da, zuk hemen jolasten duzu trinketean basoa zara eta ematen du ez dakizula zer den ez, hasiera batean. Eta egia da, hori, bai Bizkaitik ni eta Inar, Gipuzkoan Neko Maiz, Nafarroatik Sánchez eta Espinal, nik uste dut hor, bai sortu dela pizkate referentzia klase bat, non azkenean zuk ustakizua zer dagoen, etortzen da norbe partida ikustera, ikustuzu jendean mugitzen dela, giroa mugitzen da, partida nahiko txukuna ateratzen dira, ikusten da goi mailako pilota ez, eta gero Espinal bera ere, ikusi Espinal frontoian ere, ez da ezin pasatu, profesionaletara, baina profesional askori egurra emandakoa da, bera ere bai. Eta honek guk juveniletan hartu genuen erabakia, honek hartu duia nagusietan. Eta hor dago, jarri da, eta irabazi du, Frantziako txapelketa bat ere bai, eta nik uste dute hori dela, atera behar dene konklusioa hori dela, aukera bat gehiago badago, batzuek sakrifizio gehiago egin beharko dute bidaiagatik eta besteagatik, baina, ez nahiz damutzen. Momentu bat ez nahiz damutu hori egiteaz eta horregatik jarraitzen dugu horretan. Konta ikustu pixka nola ikustezun 2026 hau, bai lehiaketari begira, konta ikustu, nola datorren? Justo ni online badago transizio momentu baten, eta azte honetako kontua da, erabaki dudalako ja azken urte izatea iparraldean lehiatzea dagokionez, ez trinketa jolasten jarraituko dut, hegoaldean, eta helburua 2030ko mundial horretan jarriko dugu, nahiko urruti dago, baina hori, urtea nik uste dut aurtengo urtea batipat egongo dela markaduta hori, iparraldean jolastuko dudan azken urtea izango delako, gehien bat esaten dizudanagatik, azkenean gero eta zailagoa da, pilota kirol maila mantentzia baino gehiago, joan etorriak eta egutegia berak eskatzen dituen gauzak betetzea. Orduan hortik egongo da markaduta, baina gainontzekoan, datorren astean hasiko naiz Frantziako buruko txapelketan, partida bat irabazez gero ligazka bat esartzen gara, honenekin, orduan, saiatuko gara partida hori aurrera atera eta ligazkan sartzen, gero horren ostean binakakoa etortzen da, eta gero uda luze hori, non iparraldeko udako txapelketak maiatzean hasi eta kasi abenduan bukatzen dire. Eta,
jarraituko dugu maila mantenduz eta ahalik eta txapelketa honetan sartzen, bakigu guztia ez dagoela gure esku, baina horretara bidatuko gara. Eta horten bai egingo dudana da horretaz gain, hegoaldeko trinketeko txapelketetan parte hartuko dut, hori utxita duki dugulako, zentratu gara erabat iparraldea orain arte, urte hauetan, eta horten bai parte hartuko dudala Bizkaiko txapelketan, Euskal Herriko txapelketan, eta pixkat egingo dut hor bi alderdietan mugituko naiz aurtengo urtean, eta datorren urtetik aurrera hegoaldean zentratu, prestaketan zentratu, eta beste modu baten eraman, kirol ibilbidea, baina, bueno, ez dago kirol maila aldetik ez dago aitzakiarik ez usteko, oraindik 30 urte beteko ditu, baina ondo gabe, lesio gabe, partida jolastean normalean maila ematen dugu, lortzen dugu partida ardia baino gehiago irabaztea eta horri usten badiogu, aurten ere, posi. Eta guztu pixkat, zure ibilbidea, pixkat ja jarri dizun gainean, zer egingo dizun 2026 honetan, azkenean ez dira desizio erresak izaten, eta ere zure klubetako lana, azkenean, entrenadore bezala, irakasle bezala, ze bai egon zinean lagun honak taldean, Txumuluxu eta taldean herriko taldea, azkenean bai trinketian zure ibilbidea egiten, baina ere klubei azkenen pixu hori hartzen, ez? Azkenean betik datorren ume horiei, irakasle entrenadore bezala jarrez, ez? Beti bizitza osoan izango duana Txumuluxu eta izango da, ez? Azkenean umetatik gaude herriko klubean, orain ardura du moduan, egia ez daukadala aukera bizitza personalatik entrenatzaile aritzeko, bai ibiltzen daizela gazte batzuei laguntzen eta nosbeika pilota batzuk botatzen, baina gehiago da alde administratiboa esango genuke, baina bai izan du sorte ere bai hor duela 3 urte egon nintzen Zornotzako Laguna kluba eramaten, eta hor kasu horretan bai izan zela pizka profesionalagoa, klub handia delako eta ordu gehiago ziren lan orduei deritzonez eta horre ia da urte honak izan zirela, azkenean modu bat edo bestate pilotatik bizi ditzelako, klub hori eramaten eta gero iparraldekoa konpaginatuz eta aldi berean beti egon naiz binkulatuta Txumuluxu eta pelota klubera, ez? Gure ardura azkenean gure herrian pilotari berriak astea pilota eskolan, gaztei egurra ematea pixkate maila igotzen jarraitzeko, aurten urte polita izan da Xabi Rekaldek lortu duelako ere bai profesional mailan jolasten hastea, eta nik uste dute aktualizatuta egon behar dela, eta pilotaren alde egiteak ere uste dut hori suposatzen duela, ez? Azkenean askotan betetze zaigoagoa, ez? Denok ari gara pilotaren alde, denok nahi dugu pilota osasuntzu gotea, denok nahi dugu hori, baina azkenean etxetik egin behar da, eta nik gustatzen zaik gutxienez alduan neurrian eredu hori errespetatzea, ez? Eta daukat nire kirol ibilbide bat trinketean dudana, baina argi daukadana da, nire betiko edo gustatuko litzaidak aldik eta urte gehienetan egotea Txumuluxuetari eskua botatzen, behar duen horretan. Umeak behar badira, pixkate eskola joan eta umeak frontoira ekartze. Gazteen bati eman behar kaso pixkat gehiago egin behar bazaio, motivazioa igotzeko edo deitu behar txapelketa pribatuetara, hori kasu egin, edo, hori gauza horiek egiten, eta egia esan oso gustora sentitzen naiz esparru horretan ere bai. Eta gero horri esker, zagutzen dituzu zu bezalako personak, edo testu inguru desberdinetako personak, non pilotaren alde ari zareten, eta ni alde horretik
Eta gozada bat da, hori izatea. Eta nik gazte izatea, merezi du pilota jarraitzea horregatik, urteak eutxiz gero, beti lortze dituzu harreman berriak egitea, ez? Betiko lagunak eta mantiltze dituzu, baina egia lortzen duzula harreman eta binkulo berriak egitea. Eta horrek asko balio du, eta dut horretarako nire tresna, ez da izango ez trinketea, ez txapelketa handi bat, ez azpeta baiko, izango da, txumuluzueta, eta uste dut horrela izan behar dela. Bai, konta eguzu, Xabi Rekalderen izena ezarri dezu, konta eguzu, ez, azkenen kontatzezuna txumuluzueta, zure bihotzeko parte handi bat da, konta eguzu, tima herrian bertan, Xabi Rekalderen debuta nola izan dan, eta zuek klub bezala, azkenen txikitako norbait, ez den ikusi ez duen hori, salto hori eman da, eta, zuri ere ikusi zaitugu, justo Lauterdi hortan debutatu duzun zean, zubuti gero bezala, eta finala horrekotara ailegatzia, ez? Pixka, konta eguzu, zuretzat izan da, eta bai klubarentzat, eta bai herrian, nola izan da, guztia. A ber, azkenean hor gabizenok, ez, klubetan eta lanean, askotan ez. Kasu guztietan nahi du gure pilotariak horra heltzea, hor dagoelako goi mailako pilota, eta gauza asko gustatu ezarren, logikoena da pilotaria ilusio horra heltzea dela, ez? Orduan, alde batek dago, pilotari batek egiten duen lan guztia, ilusio guztia, ez? Pizkat borobiltzen da, horra helduta, eta uste du Xabik personalki hori merezi izan duela. Xabiren kasuan, bate paia gehiago esango zuen, ian ez du beste batzuek irabazi duten guztia irabazi, baina hor dauden, barruan dauden adibidez, Jokin Etxarik batek bai ikusi du ez, horretaukan ala, eta zer ematen duen. Orduan Xabi herrian ere horrela ikusten den pilotari bat, beti entrenatzen egunero egiten du zerbait, eta eredu horiek goi mailara iristea lortu dutela, uste dutela pixkat, erreferente horiei indarra emateko. Azkenean ez da, nik ez diote, ez dut Xabi gehiago maiteko orain horra heldu delako. Nik ez adutzen duelako, baina bai ikuspuntu hori aldatzen da, ez? Azkenean orain arte izan da langilea, atorra, frontoia hurbiltzen izan dela, baina gainera da orain azteko pilotari bat. Telebistan ateratzen da, jende gehiago da orain bere ikustela lehen baino, orduan guzti hori, borobiltzen da. Eta herrian izan du erantzuna egia dima ez dela herri pelotazale ez dakit. Uste dut herri gutxi dela, pelotazalea direna, baina bai sortu da, Xabi Rekalderen figura hori, eta klubari indarra ematen dio, hori, azkenean badaukagulako goi mailan erreferente bat, egia txumuluzueta nahiko herri txikikoa izan arren, badaukagu hor emakumeetan Roide Infante, Amaia Aldaide Dimakoa, gu badabize trinketean goi mailan, Anaia eta Guangolearen munduko rankinean daude, Rekalde profesionaletan, así que egia esan alde horretatik badaukagula ez dakit sortea edo dena delakoa, baina orain Xabiekin beste puntutxo bat hartu dugu. Ez da gauza asko aldatuko eta guk lan egin beharko dugu orain gainera lortutako hori. Bisibilizatzeko, ze gaur egun ez baduzu bisibilizatzen ez da zer gertatzen, eta baina oso pozik gaude, alde batetik beragatik, etxekoengatik eta familia guztiagatik, baina uste dute klubari ere eman diola indar pizka bat. Egia da, maila horretan ari den pilotari asko horra iritsi aurreko urteetan kluba pizkat bigarren plano baten iritzen da. Azkenean txapelketa pribatuak izaten dira kasi guztiak, entrenamenduak azkenekin eta baikorekin egiten dituzte, baina nik uste dut bai dagoena bai zaindu behar dena da harreman hori.
ulertu egin behar da, pilotaria beste bide bat egiten ari dela, baina pilotaria begiratu behar du, ikusi behar du beti hor ondoan gaudela, eta hori da gure papera gaur egun, eta Xabirekin harreman pertsonale oso estua daukat, azken urte hauetan estutu dena gainera ale gehiago, eta estutasun hori eman da gainera, denbora gutxien pasatu duanean berarekin. Hau da, juveniletan, kadetetan, ematen genituen ordu guzti horiek, ematen du orain, berak lortutakoa lortu eta gero, modu baten edo beste baten orain eskertza moduan itzutzen dira bere harrema horrekin, eta bueno, orain badago lan, horre bide berri horretara egiteko. Bai, konta guztu ere, bauxe, 2030ko mundiala jarri ezu bauxe, helburu bezala, helburu operatibo bezala, handik 4 urte gatzea, baina, bueno, bada. Eta hau, azkenean, oain itzengo dugun gai honi buruz, pixkat, Euskal Selekzioaren ofizialtasun hori, nola pixkat bizidezun, aipatu egun bezala, Euskal Federazioa internazionalaren barruan sartzea, eta bueno, azkenen zuretzat ere, Euskal Selekzioa, Euskal Selekzio bezala, ofizial bezala, herri hau defenditzeko, kolorea defenditzeko, lehiaketa ofizial batean, konta eguzu, pixkat, zuretzat pertsonalki zer dan guzti hau. Uste dut, eman behar izan den pauso bat dela, bai edo bai, bai Federazio Internazionalari interesatzen zaiolako Euskadiko Federazioa hor egotea, eta bai Euskadiko Federazioaren barruan gauden pilotariak ere behar dugulako, bueno, txapelketa internazional hauek daudenean, sentitzea ez, horra heltzeko, hori izate dut Euskadi nik argi eta garbi daukadalako, Euskadiren izenean bada ere, uste dudala Euskal Herritar guztiek eduki beharko dukela eskubidea Euskal Herriaren izenean parte hartzeko. Ideia orokorra hori da, baina gero beste realitate batekin jolastu dugula, beste karta batzuekin jolastu behar dela momentu honetan, eta uste dut eman den pausoa, positiboa dela eta erabili behar dela aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Eskubidea daudelako tartean. Jarraitzen dute pilotari asko, ez dute mundiale jolastuko, ez daukatelako aukerari. Sentitzen duten horrekin ez doalako bat, momentu honetan dagoen hori. Guri bai aldatu zaigu egoera kasu horretan, autonomia erkidegokoak izatearren, eta parte hartu behar da, eta maila eman behar da, eta arduratsu jolastu behar da hautatuak hor bueltan ari garen guztiok arduratsu jolastu behar dugu, parte hartzea garrantzitsua delako, baina uste dut orain defendatu behar dugunak txapelketa pera da, baina gure kirola da, eta uste dut oraindik koska bat igotzeko daukagula, ikasi behar dugula ere bai, txapelketa internazionalak zer diren, ze uste dut ez dakit, oso individualizatuta edo oso era pertsonalean lehiatzen garela, eta txapelketa internazional batetan ulertu behar da, zuk zure herrialdea ordezkatzen duzula, eta herrialde horrek hartzen dituen herrialde horretan arduradunak emango direla erabakiak hartzen, eta erabaki horiekin bat egiten jakin behar dira. Eta uste dut Euskadiko selekzioari pixkat hori falta zaiola koska hori igotzeko. Baina, aurrera begira hainbat txapelketa internazionaletan parte hartuko dugu, badakit federazioak kriston lana egiten ari dela bai administratiboki eta bai kirola aldotik eta bai hobetzen eta pisua hartzen joan dabe, eta uste dut pilotak
behar duela gainera. Txapelketa internazional hauek, pisua hartzea gero barne txapelketa ofizialek ere beste estatus bat berreskuratzeko, ez dakit, nik txapelketa pribatuen garai horretakoa naizela uste dut, eta uste dut txapelketa ofizialek beste pisu bat hartu beharko dutela internazionalitate honi begira. Ja bukatzen juteko, konta guztu bai, azken aste hauetan bai bizitzen egan guzti hau, azken aste hau edo hilabetiak, bai, hoxe ez, orain, ja, nola, Liga Baska jasikoan, Espainiako txapelketa bai ezker paretan hasiko ian, pixkat, kontatu zure iritzia, ze gauza idian gertatzen, badidez, aste honetan, lagun artea sestaoko taldia, Espainiako txapelketan jokatzeko zen eskuz, azkenian ez du jokatu. Piskat, konta eguztu, zein dan zure iritzia, kontu honekin, ere, gu hemen esan dugu, ez, programan zuzenetan, agian, liga bat, ez de Espainia ez Liga Baska deitzea, baina denak sartzeko aukera aukitzia, piskat, zure ikuspuntua azaldu zurekin. Alde batetik uste dut, bakoitza doala bere interesa, ez dakit nola esan, interesa bere guzti nola da, ez? Pelotaren alde egitea, eta beste, baina argi ikusten dena da, Espainiak nahi duela pilotari hoberenak Espainiako txapelketara joatea, eta Euskadiko Federazioak nahi duela bere txapelketa izatea indartzuena, edo gutxienez Espainian jolasteagatik ez da gurea izorratu. Orduan, nire iritzia honen inguruan da, badaude federazioak eta federazioak daukate honen ardura. Orduan, ardura daukanak hartu behar ditu erabakiak. Eta ezin garen ebilia momentu honetan, beste batzuk nahi duten edo esango duten edo hartuko dituzten erabakien beldurregatik, utziko dugu pasatzen. Ez uste dut momentua dela, gainera, Euskadi modu ofizialean Federazio Internazionalaren barruan egonda, lehen esan dudan moduan, bai Frantzia eta bai Espainiakoarekin alderatuta berdinak gara, momentu honetan. Orduan, uste dut, Euskadiko Federazioak momentu honetan badaukala eskubide osoa esateko bere federazio barruan dauden taldeak jolastu behar dutela Euskadiko txapelketan. Eta jolastu behar dutela gainera modu esklusiboan. Eta uste dut, erabaki horiek hartzeko momentua dela. Eta gero, klub batzuk ados egongo dira, beste batzuk ez. Horretarako dago federazio bat, non kluben artean aukeratu dugun, eta erabaki batzuk gustatuko zaizkigu gehiago, eta beste batzuk gutxiago. Baina uste dut, orokorrean momentua dela erabakia komplejo barik hartzeko momentua dela. Eta eramango dut berriro txikira, ekarriko dut etxera. Ari gara askotan, pilotariekin ere, pilota eskola ere, umei ordutegiak, bakoitzari bere ordutegia ematen. Aldaketa pegaretuztenean partiduak, aldaketak ematen. Azken momentuan abizatu ez gero, ez da ezer gertatzen. Orduan, ikusten dut ari gara pixka peldurrarekin, kirol, bigarren mailako edo kirol gutxitu bat garelako edo dena delako, eta uste dut, beldur horrekin hartzen ditugun erabakiek egiten digutela kalte. Eta kasu honetan, Espainia eta Euskadiko Federazioan onden eztabaida edo ezabaztasun honetan, ekarri uste dut, Euskadiko Federazioak hartu du erabaki bat, Euskadiko Federazioaren barruan dauden taldek, errespetatu behar dute hori, eta gainera, eta gehiago, erabat logikoa edutzi zedanean. Gero, nik hau esatea, ez dakit, nire ari naiz Frantziako txapelketa jolasten, eta jolasten dut ere bai Euskadikoa doble fitxa dauka dalako. Nire alde esango dut, kasu honetan ez dagoela
aukera dagoela hori egiteko, ez dagoelako araututa, eta momenturen baten Euskadiko Federazioak esaten badu, ez, izan behar duzu fitxa bakarra, eta zuk aukeratu, baina gurekin ez bada, ez duzu gurekin jolastuko txapelketa internazionaleko. Orduan hor dia sartuko da nire batia, baina federazioak nire ez dit egin behar salbuespenik. Gero adostu beharko da Frantziakoarekin guri jolasten ustea edo dena delakoa. Eta heldu beharko da adostasunen batera. Baina nik uste dut daudela, eta labur bilduz bota dudan guztia da. Hemen daude arduradunak hau kudeatu behar dutenak, eta arduradunak dira erabakiak hartu behar dituztenak. Eta ezin dugun egin da, gustatzen zedanean ados, eta zedanean gustatzen ere, egite dut nahi dudana. Eta ondorio batzuk egon beharko dira hor, eta ondorio horiekin egin beharko da horrela. Plazer bat, hemen euki izana, elkarrizketatxo hau, uste oso interesgarria. Eta bai pixkat, jendeari esan, eki gurekin egon gala, bai trinketeko mundu hau, pixkat, 15 egunetik behin, etorreko zia, ez pixkat azaltzea, bai iparralden eta bai hegoalden zer gertatzen den, ez pixkat aktualizazio hori eta pixkat trinketia bai, zabaltzeko asmo horrekin. Nik uste dute emaitzak eta, gutxienez puntako emaitzak bai heltzen direla gaur egun hegoaldera modu batetik edo bestetik, baina, saiatuko gara pixkat zure tarte honetan momenturen baten, bai afizionatu mailan ematen diren ez dakit berezitasunen bat ematen bada, momentu berezien bat edo pixkat egunera duta izatekin saiatuko gara eta eskerrik asko zure beste bideo bat zabaltzearen. Eskerrik asko zurieki, ederki junda dira urte hasiera hau, ea sailkatzea dakazun, hola multzoen fase hortan jokatzeko. Eta, itzaiten jugu gara, zure sekzio hau, jendeari bai erakusteko. Bale, egande. Eskerrik asko eta gero arte eki. Agur, ondo ibili. Berdin, gero arte. Bai. Eta eskerrik asko, hemen egon zaten guztiai, plazer bat, eta, astelenean intzuliko geha, programa berri batekin. Gaurkoz bukatu dugu, asteburu hona izan, da ikusiko gara. Eskerrik asko.